Aupa oier, kaixo. Beira, guazen eskatu didazun problema egitera. Guazen irakurtzea lehenengo gauza, esaten du hemen, zinema, areto batean, prezioa 50 zentimo igo edo jeitsi daiteke, prezioa hau da, eta orduan isa izan daiteke 0 edo plus minus bat, plus minus bi, plus minus iru, vale. Formularen arabera, osondo. Gero, esaten du prezio horri dagokion ikusleen kopurua, ikusleak dira eta dirazten da funtzio honekin. Berriro ere, isa balio hauekin. Orduan, galdetze dutena da, prezioa hau edo hau bada, zein da prezio horietako bakoitzari dagokion ikusleen kopurua, hori lehenengo gauza, eta gero galdetzen du baita ere, nola interpretada ezakezu ikusleen kopuruak prezioaren arabera duen igoera edo jeitsiera. Bale, guazen egitea. Prezio hauek, eman dizkiguten prezio hoiek, prezioaren funtzioan sartuko bagenu, logikoa da pentsatzea 5,5 ateratzeko, hemen minus bat, isa minus bat balio behar duela, ezta? Minus bat denean isa, 6 ken 0,5 emango digu 5,5. Orduan, isa minus bat. Prezioa 6 izateko, isa 0 balio behar du, orduan hau juten da, eta 6,5 izateko hemen bat sartuko dugu, eta 6,5 aterako zaigu, ezta? Orduan, oso erraz, atera ditzakegu isaren balioak. Minus bat, 0 eta bat. Orduan, galdetzei dute ikusleen kopurua prezio hoien arabera. Hortaz, zer egingo dugu? Hemen isa hontan balio hauek sartu. Minus bat, 0 eta bat. Hemen sartu ditut, minus bat, 0 eta bat, eta bueltatu dit ikusle kopurua, ezta? Bakoitzerako. Osondo, eta zein da ondorioa? Ze ondorioztatu dezakegu? Prezioa merkeagoa denean, ikusle gehiago jongo direla, logikoa da, ezta? Gero eta garestiago izan, ikusle gutxiago jongo dira zinemara. Orduan, esaldia izango litzateke horrelako zerbait. Sarrera merkeagoekin, jende gehiago joango da zinemara. Eta garestiagorekin, jende gutxiago. Bale? Logikoa da. Bale, badaukagu lehenengo atala, egina. Osondo, B atala. Esaten du, aurkitu isa aldagaiaren arabera, zinema aretoaren diru sarrerak adirazten dituen funtzioa. Garatu adirazpena. Guazen pentsatzera zer dan diru sarrera. Zinemaren diru sarrerak, hemen jarri dizut, izango dira prezioa bider ikusle kopurua. Horrek esan nahi du prezioa P-isa gure funtzioa eman digutena, eta ikusleen kopurua beste funtzioa ezta? Bien biderketa emango dit diru sarrera, eta ni deitu diot F-isa, baina zu deitu nahi duzun bezala. Orduan F-isa ordezkatzen dut hemen P eta eman dizkiguten bi funtzioak, eta hau garatzen dut hau biderau, hau biderau, hau biderau, eta hau biderau. Emango dit guzti hori, eta gero, konturatu nola hemen, batu dezakegun bi hauek, eta ja badaukat F-isa. Diru sarrera adierazten duen funtzioa. Horrelakoa, bale? Parabola bat da. Ikusi nola hau parabola bat da. Eta gainera da horrelakoa. Eta orduan, jazta, galdetu digutena, hau zan. Guazen C atala egitera. Oso erresa da, problema hau. Begira, C atalen esaten digute, zein da diru sarrerak maximizatzen dituen sarreraren prezioa. Guazen hortik anaztera. Gero galdera gehiago daude, baina beti bezala. Zein da maximo edo minimoa adierazten duen funtzioa edo kondizioa? Hemen jartze dizut. F' 0 izatea. Diru sarrerak F funtzioa badira, maximo eta minimoak F' berdin 0 egiterakoan aterako dira. Oso erresa da. F hemen daukagu, deribatzen dugu. Nola deribatzen da? Gogoratu, bi hau geizten dela hemen, biderkatzen, eta orduan minus hogei isa. Hemen berbi hau kentzen dugu. Eta orain berrogei isa, deribatzen da berrogei bezala. Isa kentzen dugu, ezta? Daukagu gure deribatua, hau dala, eta berdinduko dugu 0rekin. Hemendik oso errez, pasatzen dugu hau beste aldera, positibo, hau geratzen da, eta hemendik isa berdin bi atera zaigu, ezta? Oso ondo. Haudik dira 2 euro. Igotzen direna preziora. Orduan, galderak zeintzuk dira, beira.
Hemen eskatzen diguten gauzak dira. Prezioa, osea, isa berdin bidanean prezioa zenbat izango dan, gero ikusle kopurua, eta azkenik diru sarrerak, osea, 3 gauzak, ez? Osea, hau da P, hau da E, eta hau da F isa. Hortaz, isa berdin bidanean, hemen jarri dizkizut, 3 posibilitateak. Isa berdin bidanean, prezioan sartu, hemen isaren tokian 2 sartu dut, eta 7 euroko sarrera, atera zait. Gero, ikusle kopuruan sartu isa berdin 2, eta ikusle hauek atera zaizkit, eta gero diru sarreran sartzen badezu, konturatu nola, isaren tokian 2 sartu dudala, isa berdin 2, eta bueltatu dit diru sarrerak, 1.600 euroko diru sarrera. Vale? Eta listo, ya está, badaukagu gina.